Mondragon Unibertsitateko Finantza Kuantitatiboko masterraren helburu argia da, etorkizuneko finantza sektoreak behar dituen profil teknikoak prestatzea. Horretarako, finantzak, programazioa eta metodo kuantitatiboak uztartzen ditugu. Ikasleek oinarri sendoa eskuratzen dute finantza datuen analizian, prozesu estokastikoetan, arriskuen kudeaketan, finantza deribatuen modelizazioan, adimen artifizialaren aplikazioan eta inbertsio zorroen kudeaketan. Baina gure helburua harago doa. Ez dugu soilik teoria irakastea. Ikasleek benetako egoeretan lan egiten ikastea da gure helburua. Datuak aztertuz, erego kuantitatiboa garatuz eta finantza arazo konplexuei irtenbidea emonez. Horregatik, masterrean teoriaren eta praktikaren arteko oreka zaintzen dugu. Irakasle taldea, unibertsitateko irakasleek eta finantza sektorean lan egiten ari diren profesionalek osatzen dute. Horrela, ikasle lan ikasten dena sektorearen benetako beharretara lotuta dago. Gainera, masterrak praktikaldia barne hartzen du. Ikasleek enpresa baten lan egiteko aukera izango dute, benetako proiektuetan parte hartuz eta finantza kuantitatiboetako profesionalen egunerokoa gertutik ezagutuz. Masterra amaitzean, banku, inbertsio funts, aseguruetxe eta aholkularitzako enpresetako hainbat departamentutan lan egiteko prest egongo zara. Besteak beste, arriskuen kudeaketan, aktiboen kudeaketan, finantza modelizazioan edo analizi kuantitatiboko departamentuan. Etorkizuneko finantzak ulertu eta haien parte izan nahi baduzu, Mondragon Unibertsitateko Finantza Kuantitatiboko masterra zuretzat da.